Galtzea hartzen lanbidea berreskuratu nahi dute Gesaltzan. Gatzatik eta gatzarako bizi izan dira urte luzez. Horren inguruan eraikitakoa da herria, eta horregatik interpretazio zentrua zabaldu dute bertan. Bisitariei harrera egitea arduratzen da Itziber. Jendak uste du garegatuko kontua dela Gesaltzarena, baina oraindik ere... Oraindik berreskuratzen ari da. Ondia urte batzu, ia esan abandonatuta egon dela, baina orain berreskuratu nahi dugu, eta, gatzarana berreskuratzeko modu bakarra da, gatza egitea. Urteetan egon gara hemen ikusten nola jausten zen, eta azkenean da, ez da bakarri jausten ez dakit leku bat, edo fabrika natural bat, jausten da herri baten eta familia askoren historia, egiturak edo erekinak oso bereziak dira, terraz hauek eta gero txuriarekin, ura ere entzuten da batzutan, koltxaketan pasatzen ez dienean, dira 50 bat inguru berreskuratuta daudenak. Zepatu behar bat urte luzez hau itxita egon dela, erorita, galduta. Ja 60. hamarkadatik aurrera, hemen hasi zen asko nabaritzen industrializazioa, eta gatza joetzuela garrantzirik, gatza egiteak ez zuen dirurik ematen. 60. hamarkadan hasieran, horra hasi ziren ja, edo jendea hasi zen ja, ogibidea usten eta herria berare usten, jende gehienak Gasteiza jo zuen. Orduan ja 80. hamarkadan adibidez 2000 gatza gaindu lantzen ziren, eta gero ja 80. hamarkadan hasieran 300 bat, eta horra esan daiteke da bertan bera geratu zela. Normalean, 50 gatza ekosotuako multzoari granja esaten zitzaien. Orduan, gero familiako etxagasun da bera granja edo pare bat, 3 granja, eta putzuak eta biltegiak azpien. Eta horrelako antzekoak daude Euskal Herrian gertatzen dena, hemen daukagun abantaila dela urgazia irtetzen dela ja. Alegia daukagu gatzia pirua, baina gainera daukagu hemen gertu Kaizedo Jusoko edo Arreoko lakua, eta horri esker daukagu urgazia. Hau ere ez da, itxasoko ura ez dela gazia, da? Iturburetatik irtetzen dena, baino gutxiago, edo gatz gutxiago dauka erreka honek, baina bai dauka Muera izena, alegia salmuerati datorrena, beraz, horrek esan nahi du, bai dauka lapur bat. Eta badauka jaiotzen delako Santa Greza izeneko iturburaren ondoan. Badago kondaira bat esaten duena, behi bat zegoela, gatza usain duzuela, hasi zela lurra mugitzen, eta modu horretan sortu zela Santa Graziako iturburua. Dela Latzaranean dauden 4 iturburetatik importantena. Ematen dituelako 100 litro ur minutuan, eta kondaira aipatzen da historia hori behiarena, baina argi dago bestelako arrazoiak daudela, urgazia izateko. Ura ez da erabiltzen duzuen gatza egiteko. Nik listoaren egin. 18. mendeko gatzagak horrela egiten ziren. Agian ez da oso ondo ikusten, baina daukatena da buztina eta gero kareharriak. Erreketako harriak jartzen zizkieten gatzagi dize. Hasiera batean buztinarekin bakarrik egiten ziren, baina buztina egindako gatzaren arazoa zen gatza zikin erretzen zela, gorria. Orduan kareharriak... Eta horrek gero salmentarako gaizki. Hori da, orduan kareharriekin etzen erabat txuri irtetzen, baina bai apur bat garbiagoa eta horrela egiten zituzten. Baina porlanaren arazoa da gatzak asko jaten duela, apurtzen da asko eta ematen duen aukera bakarra da kapak gehitzea. Orduan, horrek suposatzen zuen pisuarekin, hasi ziren danak, dala jazten, eta mundu baten hau zen porlanezetako zabortegi bat bihurtu zen. Gatzaga batzuen azpian daude biltegiak eta beste batzuen azpian daude putzuak. Orduan, ura hartu alizateko erabiltzen da trabukete izeneko tresna hori. Da egurrezko bioinek osatutako polea bat, kontrapisua dauka, eta horrontzia jeisten da trabuketea eta egotzen da ontzia urez beteta, eta gatza bat betetzeko. Eta ipatu da zu hori normalen emakumeek egiten zutela, Bai, eta gainera horren froga da, herriko plazan badagoela iturri bat, emakume bat dela trabukete batekin, hemengo emakumeari egiten zaion omenaldi bat da. Normalean emakumeek betetzen zituzten gatzagak, urez bete, eguerdi partean etortzen ziren umeak eskolatik irten da, 7-8 urterekin lanean zeuden, etortzen ziren nahiek nahaztera, eta gizonezkoek ere parte hartzen zuten, beraz, familiako kide guztiek egiten zuten lan hemen txikitatik. Hondamendiaren arazoa da, egurrak ez daukanean kontakturik urgaziarekin izorratzen dela, usteltzen dela erabat. Kurioso da hori, urgaziak edo gatzak dan izorratzen du, material denak izorratzen ditu, jaten ditu. Eta lorezan gustatzen zaigun, kaltegarria. Medikuek erain esaten dut ez da, beharrezkoa neurrian, dena bezala. Beharrezkoa da. Baina hori, egurraren kasuan kuriosoa da, indartzen da, egurra. Gatzak egiten duena da, egurra babestu. Alegia, dozein kanpo agentek minen man aldio egurrari, zumorro bat sartzen bada, bakteria bat sartzen baldin bada egurrean mine egiteko, kasu honetan gatzarekin ezin da bizi, olako kanpo agenterik. Orduan, gatzak egiten duena da, egurra balizko erasoietatik babestu. Eta horregatik arazoa egon zen, jendeak lan egiteari utzi zionean, ubideak izten hasi ziren, eta orduan hasi zen egurra usteltzen.